You know my love will follow you. ¿Listo? Así como... Egun on guztioi, ongi etorri Mondragon Goi Eskola Politeknikoak antolatutako PBL-dei egunera. Aurtengo edizioa berezia izango da. Aurreko urtean, COVID dela eta ezin izan genuen ekimena aurrera atera, baina aurten inoiz baino gogotsuago gatoz zuekin guztiokin egun zoragarri bat pasatzeko asmoz. Aurtengo ekimenak, aurtengo egunak jasangarritasunaren gaia hartzen du abia puntu eta horretarako egunerokotasunean elementu horren baitan jarduten duten 3 enpresen testigantzak jasoko ditugu gaur hementxe auditorioan. Lehenengoa, Santiago Eribe de Otxua, Goienerreko zuzendaria izango da, eta zuek izango duzue bere testigantza entzuteko plazerra. Bigarrena, goizerdian, Rollo Brand markaren sortzaile eta kudeatzailea Sofia Matxin izango dugu hemen gurekin. Eta azkenik, goizari amaiera emateko Basque markaren sortzaileetako bat izango dugu hementxe auditorioan, Jon Kareaga. Beraz, gehiago luzatu gabe, eman diezaiogun ba ongi etorria Santiagori. Ongi etorri, Santiago, aurrera. Zurea da. Bueno, egunon, eskerrik asko aukera emateagatik eta zuek hemen egoteagatik eta jasangarritasuna hasiko da zuen aldetikan jasan beharko zutela nire hitzaldia. Nire gaurko helburua pixkat ez da bat ere erraza, zeren jasangarritasuna da kontzeptu alde batetik oso abstraktua eta beste aldetik oso zehatza. Eta askotan kostatzen zaiguna izaten da, gorpustea, nolabait, kontzeptu hori eta geure buruari galdetzea zer dan jasangarria. Eta mai hortan jasangarritasuna ez dauka kontzeptu orokor handi bat, bakarra, definitiboa, baizik eta pentsatu beharko dugu gune eguneroko bizitzan, gure edozein jardueran egiten ari garena jasangarria dan ala ez. Claro, kasu batean gaude kontzeptu finko batean, nolabait kimikoa, ezin dela mugitu, eta beste kontzeptuan gaude sistema dinamiko batean. Nun ez daukagu erantzun borobil bat, betirako, baizik eta erantzuna bilatu behar dugu ia egunero. Hori kontzeptu orokor batetik. Goiener, orain hitz egingo dut pixkat Goienerri buruz, baina Goienerri buruz hitz egin baino lehenago testu inguru pixkatxo bat. Goiener kooperatiba modun abieratu zanean energia zela eta horren inguruan orain dela izango da orain irailean 10 urte jaio ginenetik bagenitun kezka mota ezberdinak. Hor ikusten dituzunak, ezta? Bata, menpekotasun energetikoa, zer da menpekotasuna? Gaur egun pilpilian dago. Errusiak ixten duenean gaz naturaleko odilak, ikusten da segertatzen den. Prezioak igotzen direla, IPC-a igotzen dela, bizitza garestitzen dela, orduan horrek ze suposatzen du? Atzetik daukagun da menpekotasuna. Zuek gaur honi etortzeko autobusez, erregai fosilak erre behar dituzue. Zuek edo autobusak eta autobus horrek norbaitek eman behar dio jaten. Orduan, nundik dator hori? Galdera bat jasangarritasunan. Nundik dator guk gure eguneroko bizitzen erabiltzen ditugun edozen gauzak. Ez da bakarrik erregaiak, ez da bakarrik argindarra nundik datorren, baizik eta zure zuen mugikorrak. Mugikorrak zerez eginda daude, ze mineralak erabiltzen dituzte, nundik datozen, eta hor, agian, egin beharko genuke, nolabait azterketa bat, menpekotasun ikuspuntutik. Guk ez ditugu mineral horiek kanpotik datoz, orduan gu ez gara nolabait esateko buru jabe
ikuspuntu hortatik, bai? Zer gehiago, berriztagarrien gabezia. Bueno, horrela esan da, pixkat kontra esana da. Guk ez daukagu eguzki gabezia, haize gabezia edo uraren gabezia. Zer da daukaguna? Transformatzeko energi iturri horiek guk behar ditugun erabiltzeko vektoretan. Zer da vektore bat? Vektore bat da argindarra, beste vektore bat orain oso modan dagoena da hidrogenoa, bai? Naiz izan elementu bat naturan daukaguna, ezin dugu zuzenian erabili, nolabait transformatu behar dugu. Orduan, gabezia nun daukagu, iturriak transformatzeko guk behar ditugun azkeneko nolabait erabiliko ditugun vektoretan. Orduan, zer da falta zeguna, eta izan da hausnarketa bere garaien Goienerrez izanean, Euskal Herri mailan gure energimenpekotasuna, orain dela 10 bat urte, 82%koa dela. Gutxi gora bera, agian gaur egun da 80%. 10% gure lurraldetik dator. Eta ez du izan bihar berez berriztagarria, bakarrik hemen sortzen data. Orduan, guretzat kezkatzeko beste puntu bat. Bestia eskaziaren aurre ikuspena. Lehen aipatu dut, ze gertatzen da Rusian pixkat izten dutenian odiak, baina eskazia ulertu behar dugu baita ere zentzu oso global batean. Bizigara planeta baten dala mugatua. Ezin da hasi, ditugun materialak, mineralak, ezin dira nola bait, berrerabili hasta el infinito y más allá, ezin da, bai? Horri, nik ikasi nuenian ingenieritza, zegoen hor termodinamikan ataltxo bat, deitzen zala entropia, eta inork ez genikien zer demontre zan, oso abstraktua zan. Baina askotan oso ulertzen da, gure gurpiletako esango dut, gure ibilgailuen erruberetako gomak desegiten dira, bai? Eta hor sortzen dira partikula batzuk, eta jungo dira atmosferara. Hori berrerabileltike? Galduin da. Eta zein zan jatorria? Bale, zan kautxoa, landare batetik, transformatzen dana. Baina gero bukatzen da, gero hor partikula txikitan atmosferan galduta. Orduan, horrek ja esaten digu, erabiltzen dugun guztia ezin dela berreskuratu. Bere jatorrian ezagutzen genuen moduan. Orduan, pentsatu behar dugu gure sistema, eta sistema esan nahi dut gure mundua, gure amalurra, sistema mugatu badala. Orduan, ezin degula kontsumitu, ezin degula erabili egun erabiltzen ari garen erritmoan. Zeren horrek provokatzen duna da eskasi bat, eskazia. Beste kezka bat, pobrezia. Azken finean, honek sortzen duna, eta egiten balin badugu irakurketa bat historia ikuspuntutik, konturatuko gara, ia gerra guztiek historian zehar daukate oinarri bezala baliabideak, errekursoak. Eta horrek ze sortzen ditu? Desorekak, zuzengabekeriak, eta azken finean batzuk asko daukate, eta beste batzuk oso gutxi. Beste batzuk ez, gehienok gutxi. Ingurumenarekiko kezka. Askotan esaten dugu, hori ja nik uste dut gaur egun oso barneratuta dagoela. Badakigu aldaketa klimatikoak ze suposatzen duen, bizitzen ari garelako ja. Esango nuke. Baita ere, erregai fosilekin orintxe bertan, Perun bertan, Repsolek egindako isuringatik, zelako desastre sortu den baita ere kostaldian. Erabiliko bagenitu beste iturri batzuk nolabait ekidituko genuke olakoa. Baina ez dugu galdu behar jasangarritasunaren ikuspuntutik lehen aipatu dudana.
Gauza badala eguzkia, gauza badala haizea, gauza badala ura aprobetxatzea bere baitan daukan energi potentziala, eta beste badala energioi erabiltzeko guneren eguneroko bizitzan, alegia argindarren, sartu behar ditugun transformatzeko sistemak. Esan nahi dut. Haize errota bat, ur errota bat, edo plaka fotovoltaikoak. Hoiek ez dira jasangarriak. Eta sistema batzuk dira, beste batzuk, baino jasangarriagok. Orduan, hor badago atzetekan kontzeptu bat, botatzen detela, izaten dela, barkatu, gazteleraz botako dut, tasa de retorno energetiko. Zenbat energia sartu behar dugun teknologia edo teknika batian, lortzeko gero energia erabilgarria. Orain dela 1 urte, petroleo, barril bat, kupel bat, ateratzen zanean lursailetik, horrekin lortzen genuen, nolabait, ekibalente 100 barriletako energia gero gastatzeko, erabiltzeko. Egun, proporzioi jetxin da, 1,20. Zergatik, asko zailagoa da petrolioa lortzea, aurkitzea. Eta askoz gehiago kostatzen zaigula ateratzea. Horregatik hasi zan frackina eta hola eta jarri zan modan. Eta ez dugu ahaztu behar baita ere jasangarritasunean, baita ere gure gobernantza ereduak. Gauzak nola egiten ditugun. Eta baliabideen historia guzti honetan, beti izan da, azken finean, oaintxe bertan bizitzen ari garena, zeintzuk agintzen ari dian. Azken finean boterean daudenak. Hor nun dago demokrazia. Eta ez dut bakarri begiratzen Errusia aldera. Orduan, hori da gure testu ingurua. Hor daukazutena grafika da, 1972an Meadows bikotia egin zuten lehenengo informatika sistemekin, egin zuten, ereki zuten modelo bat, deitzen zala World 3, mundu 3, nolabait, eta egin zituzten nolabait eszenatoki ezberdinak esateko. Zer gertatuko da gure munduarekin? Gastatzen balin baitugu baliabideek erritmontan, biztanleria igotzen balin bada horrela, industria maila horrela baldin badioa. Eta bueno, irudikatzen zituzten eszenatoki ezberdinak. Eta nolabait aurre ikusten zutena, zer zan? Aurre ikusten dezutela pixkat, ikusten dezute kurba batzuk, dijoaztela gorutz eta gero zaska, bera. Eta hor daude, biztanleria, zenbat zerbitzuk eman ditazkegu, zenbat baliabidek, hori da potentena, hori da, baliabidek, eriotzak, plof, baita ere jaiotzak, zenbat janari aukiko dugu pertsona bakoitza, eta balakizu dezain da txarrena, eszenatoki horietatik batzuk betetzen ari direla asako. Orduan, ez da pixkat, ez dakit orain ez ezkorra jartzearena edo pixkat ikuspuntutik, baina bai nolabait adieraztea oaintxe bertan zeiten ari garen, gure baliabidekin, nola dan gure bizimodua, nola konsumitzen ari garen, ze teknologik, ze teknikak erabiliko ditugun energia edo baliabideak transformatzeko, zenbat energi kopurua, zenbat baliabide kopurua erabiliko ditugun gaur, baldintzatzen ari dela dana, etorkizunea. Eta zuek zarete etorkizuna. Ni ya voy pa abajo. Yo estoy ahí. Bueno, olako analisia egin ondoren, pues esatezu, pues me voy pa casa, ¿no? O sea, es que... baina, bueno, orain dela 10 urte, nolabait esaten genuen. A ber, ezin gea beti egon, ezin gea nolabait egoten beti kejatzen, eta ezer ez egin. Zer egin dezakegu? Naiz eta gero emaitza orokorra agian ezin izango dugu nolabait aldatu, ezta? Lehengo gunean komentatzen ari ginen. Zertarako egingo ditugu gauzak, azkenean hilko gea, ezta? Orduan, emaitza badakigu ze izango den. Importantena izango den,
bidea nola egiten dugun. Zentzu daukan, politia dan. Eta, bueno, kontestu hortan, 2011an hasi ginen, pixkat batzuk pentsatzen, gustatuko litzaiguke zerbait egin, berriztagarrien inguruan, ekiditzeko nolabait egun ditugun Euskal Herrin menpekotasun energetikoa, berriztagarriekin zerbait egin, kontutan eukita oain, edo 10 urte eta gaur egun, energia enpresa handienak direla nolabait, munstro batzuk, non hoiek ez dute ezer bultzatzen edo ez dute nolabait bultzatzen demokratikoki ezer bere baitan, baizik eta bilatzen dutena da etekin ekonomikoa soilik, berdin zaien nolabait izatia jasangarri, ez jasangarri, orain nola berriztagarriak modan daude, danok esan apuntau alkarro, baina orain dela 10 urte gauzak ez zian nola. Orduan, esan gendun, jazta, bukatu da, utziko diogu kexatzeari eta abiatuko dugu zerbait. Eta zerbait hori, izan zen, kooperatiba bat, hasiera baten gure asmoa zen berriztagarri proiektuak bultzatzea, baina 2012ko urtarrian, justo epe hortan, Espainiako estatutik kendu zizkioten berriztagarriei nolabait bere garaian deitzen ziren diru laguntzak edo primak. Orduan horrek gure proiektu guztiak kolokan jarri zon hasi baino lehen. Momentu hortan erabaki gendun, merkatu elektrikoan badago beste eragile bat, dela merkaturatzailea, energia erosi dezakena merkatuan eta gero saldu erabiltzailei, gure bazkidei, eta zergatik ez dugu abiarazten proiektuak kontsumo kooperatibatik, bai? Badakizu zein dan beste kontsumo kooperatiba, eroski. Bueno, pues, esan genezake, ez, horrela da, hegoaldean dago eroski eta gero dago Goiener, kontsumo kooperatiba eta tamainagatik. Ez da oso ohikoa jendea juntatzea kontsumoaren inguruan eta nolabait eta volumen hauetan. Eta, hor abiatu zen gure bilbidea. Eta azpimarratu nahi dut, ideia hemen jaio zala, baina gizarteratzea hastapena lehenengo kontratuak honeaino etzan hasi. Ia 2 urtetan egon ginean 12-15 lagun lan egiten musutruk hau martxan jartzeko. Orduan, ideiak eukidar ditugu, burrukatu eta saiatu gero gauzatzen, bai? Hori izan zen 2012-2013an eta egun, ja ez dago bakarrik Goiener Soziedad Kooperatiba berriztagarrien edo argindarra saltzen duguna, baizik eta sortu genuen Goiener elkartea, eta elkarte bezala hemen, orain emango izkizuet zenbaki batzuk, proiektu ezberdinak gizartearekiko bideratzen ditugunak, eta Nafarkop sorkuntza proiektuak azkenean bai 2018tik aurrera abiatu genitula, eta orain epatuko ditut kasu batzuk. Hemendik aurrera pixkatarin jungo naiz, eta nahiago dut gero zuek galderak botatzea, edo ez da ibaietzea, bestela txapa gehiago. Goiener elkartetik, egun 200 bolondrez baino gehiago gaude, hegoalde mailan, eta bolondrez bakarrik energiaren inguruan, izan diteke, azken finean, gure gizartea eraldatzeko edozein alorren parte hartu nahi duten pertsonek. Hemendikan bideratzen ari gara adibidez energi berriztagarrien komunitateak, hitzaldiak, tailerrak, gauza asko bideratzen ditugu hemendikan. Pobrezia energetiko, nolabait ekiditzeko neurri asko bultzatzen udalerri ezberdinetan. Sorkuntza proiektutik 2018 hasi zen, egun ditugu hidroelektrika bat erosi genuen hemen Hernanin bertan, Fagoiagan, ezautzen bali maizu auzoa, hor daukagu hidroelektrika txikitxo bat. Oñatiko Urjauziak udal enpresa sozietate bat dana, oso handia, gu gaude 10%an soziedade hortan. Horrez gain, 2020en pandemia justu hasi zanean 5 proiektu egin genitun 5 ikastoletan, autokontsumo proiektuak egin genitun,
Eta aurten, ja, beste 3, iaz, beste 3 egin ditugu, eta aurten espero dugu gutxienez beste bat egitea, eta beste batzuko indikan, ez ditugula zehaztu, baina segurazki gehiago etorriko direla. Guztira, ia heltzen ari gara megabatio bat fotovoltaiko proiektuak sortzen. Horrez gain baita ere lagundu dugu zerbitzuak, bideragarritasunak, 300 bat autokontsumo proiektuk, norbanakoak, enpresentzat, fisikoentzat eta hola, diseinatzen. Eta merkaturatzaile kooperatiban, hemen gaude iaia gehienok, 16.000 bazkide hortxe gabiltza, eta 21.000 kontratu, argindar kontratu kudeatzen ari gara. Claro, guztiontarako, besteak beste gure hausnarketa zen, gauz guzti hauek, hau ez da ezeretik egiten, hau egin behar da jendearekin. Eta orduan, gaur egun, Goiener deitzen diogu guzti honi, Goiener taldea, 56 lagun gaude lan egiten, 10 urtetan. Eta guretzako jasangarritasun ikuspuntutik, guretzako, adibidez, ditugu bulegoak 4 herrialdetan, dira 5 bulego guztira, orduan, saiatzen gara nolabait ahalik eta banatuena egoten, zergatik, guk nahi duguna da, jendearetik ahalik eta gertuen egon. Informatzeko, kontzientziatzeko, gertuko zerbitzu emateko, eta horrek, suposatzen du, baliabidek, esfortzu bat, eta jendia. Eta azken finean, guretzako, dela, nahi badezue, aktibo potenteena Goienerren. Bueno, hemen ez nahi sartuko, baina, da pixkat adierazteko sistema elektrikon daudela atal ezberdinak, merkaturatzailea eta sorkuntza, eta, jarduera bakoitzeako nolabait kooperatiba bat daukagula bideratuta. Nolabait ez nahasteko eta arriskuak ekiditzeko. Hor zenbaki batzu baita ere, zenbat energia 120, eta zenbat energia sortzen ari gara. Ikusten dezute, neko desorekatuta dagola, eta sortu behar dugula energia gehiago gure lurraldean. Baina, guretzako, era jasangarri batian. Ez gaude bakarrik energia saltzen edo proiektuak egiten, baizik eta 2018tik sartu ginen proiektu europear batean, Horizonte 2020 esaten deritzonak, orain deitzen dira Horizon Europe, eta baditugu PowerPur, pobrezia energetikoa inguruan irtenbideak lantzeko proiektua, BIKUP, bioenergiaren inguruan kooperatibak sartzeko edo energia komunitateak sortzeko, oaintxe bertan Gasteizeko kontzeju txiki batian gabiltza diseinatzen ea posible izango da, 120 biztanleko kontzeju txiki batian berosare bat sortzea. Eta bide propioekin, bati bat, lastoakin, eta basoetako nolabait errekursok edo soberan dituzten errekursoekin. Guai proiektua da, sistema oso matematiko azken finean profilatzeko gure kontsumoaren ereduak eta erosketak eta hobeto egiteko merkatuan. Gero daukagu baita ere hidrotipi da, proiektu ez da europearra, da euroregioarekin batera, 3 kooperatiba gaudela, iparraldeko beste kooperatibakin, INR-koekin, eta gabiltza identifikatzen jauzi txikitxo batzuk, ea berreskuratu daitezken hidroelektrikak berriro martxan jartzeko. Proiektu guzti hauetan, adibidez, bai proiektuan, bai eta bai PowerPurren sartu dira, kasu hauetan, justo bat, uste, Eibarreko graduko energia berriztagarritako ikasle bat, eta uste guai, ez dakit Mondragon Unibertsitateik baita ere neska bat. Eta hauek, esan izuet, justo
urte bete edo ia esperientzi gabekoak, bai? Orduan, izan dira, zeren guretzako direla aztertzeko, esploratzeko proiektuak, Goienerrek nolabait, diversifikatzeko bere jardueretan. Zergatik, Goienerrentzako energia ez dela bakarrik argindarra. Energia dire gauz asko. Mugitzeko, mugikortasuna, bero sistemak, edozein gauza da gure gizartean energia. Eta maiortan, bilatzen ditugu, zerbitzu ezberdinak sortzea. Aholkularitza proiektuak oaintxe bertan bakarrik egiten ditugula argindarrarekin lotutak, bioenergiarekin lotzea, eta bar. Hemen aipatu dizkizuen proiektuak, ez naiz sartuko hortan, bai? Eta oaintxe bertan dirua jasotzen ari gara. Proiektu guzti hauek egin dira gure bazkideek diruarekin. Gure bazkidei esaten diegu, behar dugu dirua proiektuak egiteko. Eta egun, ez dakit hor dirua ez da saltzen, baina gutxi gora bera 1,5 milioi edo jaso dugu 1.100.000 pertsonen artian. Azken fina esaten diogu, okazu diru bat, hemen parte hartu dezakezu 200 eurotatik. Ez da beharrezko edukitzea, bani ditu 10.000 euro edo 1.000 bat edo ez, hemen parte hartu diteke 200 eurotatik. Orduan, guk nahi duguna da nolabait bultzatzea proiektuak herritarrak eta herritarrentzako, baina herritarrenak izatea gure artean erabakiak hartu ahal izateko. Estiloa, hau da pixkat baita ere jasangarritasunarekin aipatzen duena hasieran, sistema alik eta demokratikon nolabait egituratzen. Egin joango naiz pixkat aurreago, gure plan estrategikon saietu ginen pixkat irudikatzen nolabait gure jarduera euki behar dula. Eta hortarako beti gure buruari galdera egin beharko diogu, nun dago gure zoru etikoa eta nun dago gure sabai ekologikoa. Horrek ze suposatzen du, zer da zoru etikoa? Zoru etikoa besteak beste izan daiteke gure soldatak nolakoak izango diren. Egongo dira alde oso nabarmenak gerentea eta justo hasi berri da azkenengo pertsona edo langileekin? Zenbatekoa. Hori guk erabaki dezakegu, kooperatiba bat garelako. Nun jartzen ditugu mugak. Zoru etikoa dira baita ere gure harremanak. Nola nahi ditugu gure harremanak izatea lantaldetan? Nola nahi dugu nolabait gure lotura binkulua izatea proiektuarekiko eta gure artean. Zoru etikoa izan daiteke baita ere, genero ikuspegitik bermatzen ari garen emakumeen presentzia, ahotsa, danok berdinak algara. Hori egiten ali gara, hori geure buruariko galdera egin behar duguna. Orduan, hori gure jardueran txertatu behar dugu. Esan dezakegu, horrek ez dauka zer ikusirik energiarekin, ez, jasangarritasunarekin bai. Jasangarritasun gizarte ikuspuntutik, bai. Zeren gauzak elkarrekin nahi balin baditugu egin, nolabait giro honenean egin beharko genituzke. Orduan, hori esaten dugu, hau bete behar da, bai ala bai. Eta gero bestetik esaten dugu, eta ezin dugu bestetik muga batzuk gainditu. Ze mugak izango dira horiek? Aleno, pista batzuk eman dizkizuenak, ez da? Esatia, goazen plaka fotovoltaikak ipintzea, nun nahi, edo nola? Plaka fotovoltaikoak nundik datoz? Nun egiten dira? Guk bakarrik ikusten duguna hemen Euskal Herrin, dia produktua maituta. Zeinek ekoizten ditu? Kutsatzen aldu hori egiteko garaian? Jarriko ditugu edo zein lur zoruan plaka fotovoltaikak edo lehentasunen barko genioke elikagaiei lur saia horiek erabiltzeko momentuan. Dira galderak, eta askok oraindikan itxi gabe. Baina importantea da sistematikoki nolabait pentsatzea, nik dakat zoru bat eta sabai bat. Zeintzuk dira, izango dira. Orduan, erakunde bezala, hori zeztuin behar da, bestak beste estilo bat sortzeko.
Eta plan estrategikoan 3 ardatzetan oinarritu gendun gure jarduera guztia. Bat, zer egingo dugu? Nola kudeatuko dugu? Nola, geure burua nola izango da autokudeaketa? Eta ze estilon, nola egingo dugu? Ez da bakarrik energia berdea saltzea edo proiektu berriztagarriak egitea, baizik eta ze estiloekin. Zaitzen aldegu euskara gure elkarrizketan, arreta bat egiteko garaian, zaintzen kontutan ukitzen dugu bakoitzaren egoera pertsonalak, konziliazioa gure artean benetazkoa izateko. Guzti hori dago lotuta. Ez dago lehen mailako puntu bat, 2. mailakoa eta 3. mailakoa. Danak daukate garrantzi berdina. Orduan, horrek eramaten gaitu, besteak beste, nola antolatzen ari garan, lana. Orduan, hemen pixkat irudikatzeko, Goienerren importantena izan da beti lantaldeak. Zeren jaio ginenean, ez zeuden langilerik, danak inan bolondrez. Eta egun, lantaldeak osatzen dira alde batetik langileekin eta bolondrezekin. Batzuk agian bakarrik langileek badituzte eta beste batzuk nahasketa bat. Eta hortikan egiten diran proposamenak, botatzen dira ideiak, hasieran baita ere operatiban barruan oso murgilduta zeuden, eta normalean egiten duguna izaten da, proposamen guztiak operatiboki gerentzi batetik pasatzea, gerentzia ez da unipersonala, da lantalde bat, da beste talde bat bezala, eta talde hortan daude ordezkatuta nolabait interes guztiak. Eta gero daukagu esatzen duguna pilotajia, nun hemen hartzen ditugun erabaki filosofikoak eta hemen operatiboak. Gerentzia baten eskutan ez dago esatia euskara plana jarri behar da. Ez, horrek esaten du pilotajek. Eta gerentziak hori gorpuztatu behar du. Esatia, guri ez dagokigu esatia egingo dan ala ez. Orduan, hau oso importantea da. Orduan, nolabait, planteamendu filosofiko estrategikoak nahi ditugu gehiago, guztien artean bideratzea, erabakiak hemen hartu, eta hemen ejekutiboa izan. Zeren oso, eta bizitzen ari garena, zeren beti dago tentazioa, da poterea hemen geratzea. Orduan, saiatzen gara nolabait, guk barruko sistemak eta kontrapesoak ipintzen, zaintza batzordetatik eta hola, zertarako, jasangarri izateko, nolabait, demokrazia ikuspuntu batetik. Eta hori ez da bakarrik iruditxo bat, hau dero, egin behar da. Eta hortarako egiten ditugu lantalde topaketak, hemen adibidez, egon ginen oinatin pasaden urrian, baina egin ditugu, ez dakit zenbat, 8-10 lantalde topaketak, bolondrezekin, langileekin, eta besteak beste, adibidez, eztabaidatu dugu gure plan estrategikoa, edo egiten ditugu hausnarketak Goiener bezala eta pertsona bezala gure bizitzan nola ikasten dugun, erakunde batek nola ikasten du, eta ikasten duna nun geratzen den, zeinentzako izango da. Orduan, izan ditezke hausnarketak, izan daiteke, oaintxe bertan baitare, hasi garela, Goiener baitare, konstiente da, bere jarduera ez dela neutroa, guk berriztagarriak bultzatzeko baitare, ni honea etorri naiz kotxez, orduan erregai fosil bat errebet, oso koherentia, orduan nolabait, esaten dugu, guazen nolabait, basoak berreskuratzera edo laguntzera nolabait. Eta ez dugu egiten Mauritanian edo, hau izan zen, hor Azkoiti eta Elgoibarren gaina, Azkarateko gainaldetikan, hor ezagutzen balin baduzu lekua, dago dana Pinudiz eta hola matarrasa ederra egin zuten, eta hartu dugu terrenu bat, eta egon ginen gorostilak, aritzak, urkiak landatzen. Eta ez bakarrik langile eta bolondrezen, langileok 3 hilabetian behin
pasaden ostiralian azkena, gure jardura, gure enpresa ixten dugu. Ez dago arretarik, ez dago inor telefono hartzeko, posta elektronikoak atenditzeko, ez dago produkzioa, ez dago produktibidaderik. Zertarako kohesioa lantzeko. Eta hortara, esan baldin badugu, garrantzia baldin badauka estilua, gure galdera izan behar du, zenbat denbora ematen diot honi? Bai, oso importantea da, bai, zenbat denbora ematen diozu zure eguneroko bizitzan hori, esaten deguna, oso importantea dela. Claro, hori da gehien kostatzen zaiguna. Maiortan, orduan, hori ikusten duzu, egon gina lantzen, eta izan ditezke oso gai ezberdinak. Egon gara, adibidez, urte oso baten egon ginen kurtso bat egiten kanpoko jendearekin, adibidez, talde mailan lidergoak nola landu. Korresponsabilidadia eta hola. Bueno, jazta. Gehiagitzein dut. Nahiago nuke, badakit asko zaudetela, esango zutela, venga, kafetxo bat, baina gustatuko litzaideke gehiago galderak, zalantzak, berdin zait, Goien herri buruz, nola antolatzen garen, munduari buruz, nahi dezutena, bai? Animatzen zaituztet. Ez dakit nola gabiltzan denboraz. Beitu, nahiko txintxo. Ez daukagu denbora asko, ja 10 minutu gehienez, así que... A ver, venga, eskerrik asko, animatzeagatik. Galdera bat, zeiten dezute plaka solarra puskatzen denean? Bueno, momentuz ez dira puskatu, baina justo pasaden orain dela 2 aste, egon ginen berrikusten zeren adibidez legediak aldatu nahi dituzte eta beste aparatu elektronikoekin gertatzen den moduan, bilatu nahi da nolabait bati bat fabrikanten eskutan uztia nolabait berreskuratzeko edo ziklo osoa bukatzearena. Orduan, momentuz ez zaizkigu puskatu, baina hor dago, eta esaten genuenean, nola birziklatu, nola berriro aprobetxatu, puskatzen diren plakak eta nola bideratu. Zer gertatzen da? Jende guztik egin dutena, egin duguna, izan da, beitu. Jartzen dugunatik, nolabait puskatuko diren arten, segurazki 25 urte pasako dira gutxienez. Orduan, zer egin dute dugu danok orokorrean? Patada palante. Eta orain hasi dira pixkat lehenengo kezkak. Eta hori gertatzen ari da aizerrotako palekin eta danakin, komentatzen dugunagatik. Oso polita da esatea bitu, plaka daude, ze garbila, ez du kutsatzen. Claro, honek ez dukerik sortzen. Baina hor daude mineralak, materialak, plastikoak, kabliak, inbersoreak, daude aparatu askok eta galdera hori egin behar dugu. Guk momentuz bakarrik egiten duguna izaten da ez instalatzea, baizik eta ingenieritza lana, instaladoriak ez garelako, eta momentuz galdera hor daukagu. Baina berrikusten ari gara orain legedia, nola bermatuko genduke, plaka horien nolabait edo bigarren bizitza, edo berreskuratze bat, edo birziklatze normala. Baina bai. Eta galdera hori egin beharko genuke sistema guztiekin, ez bakarrik plakekin, eta danak kutsatzen dute horregatik. Eskerrik asko. Venga, Antxe. Venga, 10 minutu, venga. Daukazue zerbait pentsatuta hidrogenoarekin? A ber. Hidrogenearekin daukazue zerbait pentsatuta egiteko? Ez. Momentu honetan, gure ikuspuntutik hidrogenoa ez bada erabilera oso zehatz batzuentzat nola bai bideratzen, orokorrean
ez du pena merezi. Lehen aipatu dut indikadore bat deitzen dana tasa de retorno energetiko. Zenbat energia behar dugu, nolabait, jatorrian sortzeko bukaeran energia unitate bat. Adibidez, sistema elektrikoan zentral termiko baten ikatza erabiltzen zanen, zuk erabili behar zenitun energia jatorrian ikatzezko kilojulioz 3 unitate, zure etxean unitate bat kontsumitu alizateko argindar modun. Orduan, horiek dira tasas de retorno energetiko. Zenbat, claro, esan dezakegu, baina nik ikatzakin ezin de mugikorra kargatu. Argindarrarekin bai. Orduan, claro, hor jarri behar da, momentu baten horreken ezetia, zertarako erabiliko dut vektore hau, argindarra, hidrogenoa. Zeren agian hidrogenoa zentzu eduki dezake, transporte pesado, edo trenentzako, ibilbide luzeterako, leku askotan elektrifikatu ezin danen. Orduan, agian erabilera oso satzentzat, eta jakindagian energetikoki ez dala oso, edo agian bideragarria. Zer gertatzen da, zergatik jarri da modan? Diru laguntzak. Jazta, besterik ez. Orduan, galdera hori egin beharko genuke teknologia guztiekin. Zenbat atera dezaket iturri honetatik edo uratik, eguzkitik plakak erabiltzen, ur beroa sortzeko, edo argindarra sortzeko, edo haizerrota batekin argindarra sortzeko, eta orduan ikusiko genituzke berriztagarri modernoa gehienak tasa retorno energetiko oso justu daudela. Esaten dela gure zibilizazioa mantentzeko beharko genukela gutxienez tasa de retorno medio 1,10. Eta berriztagarri modernoak daude hor justo. Segunta esemota dien. Zeintzu dira noberenak? Ikatza, petrolioa, gas naturala, uranioa. Zergatik daukatelako, claro, zer da gertatzen ari dena, hori ez dela berriztagarri, daukagula estok bat gure lurran, eta gastatzen ari gara estoka, hori ez da berrituko. Orduan, claro, geure buruari galdetu beharko genieke, haber posible dan gure bizimodun mantentzea teknologi batzukin haien tasa retorno energetikoa hain bajua danean. Agian gure kontsumo ereduak eta gure bizimodua aldatu inbarko zen. Eta galdera horiek ez daude gure agendan, normalen. Normalen edo iaia inoiz ez. Berriztagarriak bai, baina ez edo zein modun. Venga, ánimo. A ver, hortxe. Nire galdera, ointxe aipatu berri duzuenez, hainbat energia berriztagarri produzitzeko edo eta lortzeko, baita be orain, digamos, estok mugatori edo horretan dauden energien kontsuma beharrezkoa da, ezta? Beraz, nire galdera da, ia etorkizunari begira, ia energia berriztagarri hauek ekoizteko, ze pentsaera edo beste modurik edo egongoan, behin, digamos, energia edo erregai hoiek bukaturik. Zein da etorkizuneako plana, energia berriztagarriekin? Bueno, bai, eske oso, galdera ona da, erantzuna, amigo. Da, hau pixkat da nire iritzia, zeren hemen ezin da esan hau gertatuko dan, ala jungo da mendik edo handikan. Oain arte gertatu dana, ze izan da. Zegoela momentu bat, nun berriztagarriak gaiztoak ziren, txarrak ziren. Garestiak zirelako, ez daka olako arazoak ematen dituzte, klaro, zu plaka fotovoltaik epitzen dituzunean, zer egiten dezu gauez, eta olakoak edo aizia ez dagonean eta hori jontatzen bali mazaizu egun goibeltsu baten, zer egitezu, ezta? Orduan, aitzakiak jarri ziren. Orain ze gertatzen da, nire ikuspuntutik izaten da gehiago esain beste teknika aldetikan baizik eta gizarte
edo botere ikuspuntutik. Enpresa handienek garbi, eta nik azken 10 urtetan esan dut leku ezberdinetan, enpresa handiek ikusten dutenien etekina dagola berdin zaie ze teknologia motakin, teknologia horrekin jungo direla. Orduan, oain nola gaude diru laguntzaz beterik, Europatik, Next Generation, ez daki zer, eta holako rollotan, orain, danok gara berdeak. Orduan, ikuspegia eta planteamentua da, guazen egitea aliketa gehien, zergatik, etekinak ateratzen ditugulako. Ez atzetik handagola plangintza bat gizarte bezala, esateko zenbat berriztagarri beharko genituzke gure bizimodu mantentzeko. Edo gure bizimodu aldatu inbeharko zen, egokitu, nolabait berriztagarriak ipintzen eta lehentasunak eta hor agenda bat sortzea, ez dago agendarik. Agenda dago enpresa handien eskuetan. Eta gobernuak eta Europa mailan eta hala, adibidez, haien plangintzak egin dituztenian, egin duten izan da kanpoko aholkulariei, eta izan dira estatu batuetatik eta korporazio handiak, azken finean baita ere petrolian dauden sartutak eta hola, zertarako posizionatzeko mundu hontan. Orduan, nik zer espero dut? Ez dakit nola esan. Botere horiek botere handi daukatela. Segurazki hortikan joango direla. Baina nik uste gure esku dagola, nolabait gizarte harremanak aldatzea. Tokian toki, bizigaren lekuetan. Eta ikusi nola integratu ditzazkegu ditugun baliabide berriztagarriek gure inguruan, gure bizimodua nolabait, egokitzeko, baina egokitzeko era positibo batian. Ez izateko ez, oain bueltatzen garako bazuloetara, ez, hori ez. Baina, guazen birpentsatzea, zer da daukaguna, nola erabili dezakegu eraginkor batian eta jasangarri batian, eta guazen egitea hori elkarrekin, azken finean, aberatsak izateko nolabait gizarte harremanetan, eta ez izan aberatsak bakarrik diru mailan. Guazen eukitzea, guaintxe bertan, ez dago girasol olioa, ez dago ez daki zer. Bueno, nun daude gure elikagaiak. Orduan, hori guzti nolabait txertatu behar dugu gure agendan. Orduan, zer da niri gustatuko litzaidakena? Hoxe, nolabait autoeraketa, autoantolaketa, bueltatzea pixkat nahi balin baizue auzolan kontzeptura, gure herrian, gure gizartean, identifikatzea zer daukaguna, baino ez bakarrik energi mailan baizik eta elikagaiak, zer da, nun dago gure aberatsa egiten gaituena, ezta? Pertsonak bezala, gizarte bezala, eta, horren artean, ekuazio hortan sartuko ditugun baliabidek errespetatzeko, zeren baita ere erretzen balin baitugun baso guztiak 30 urtetan, ez di joa inora. Berriztagarria da, berriztagarria da, jasangarria den heinean. Agien ez dizut erantzu. Baina, bueno. Venga, berriro. Te van a dar. Segiten dezute saltzen ez den energiarekin? Barkatu? Segiten dezute saltzen ez den energiarekin? Saltzen ez den energiarekin. Energi guztia, guk ditugun instalakuntzak oso txikiak dira, eta sortzen den guztia saltzen da. Arazo handiena, horri deitzen zaio ingelesez curtailment, izaten da teknologi batzuekin oso adibidez eolikoa izerrota parke handitan, momentu batzutan eta bati bat gauez, demanda gutxiago danien eta ekoizpen handia danen, batzutan edo baita ere argindar sareak baita ere agian kolapsatu daitezkenak, argizken finien ekoizle asko juntatzen direla nodo ezberdinetan eta momentu horietan moztu behar da. Derrigortuta daude nolabait ez ekoizteko. Gure kasunez, guk defenditzen duguna da, esaten duguna, sorkuntza edo ekoizpen banatua, gerturatu ahalik eta gehien ekoizpen puntuak kontsumitzailetara,
Zeren besteak beste, oaintxe bertan, sistema elektrikoan, argindarrai buruz gaudenian, adibidez, 4 argindar unitate konsumitzeko gure etxeetan, ekoiztuin behar dira jatorrian 5 unitate. Zere unitate bat galtzen da arietan, saretan, kabletatik, bai, berotasunagatik, eta hola, erresistentziagatik. Hurbilduko bagenituzke, nolabait, ez genituzke saturatuko argindar sarrek puntu batzuetan, eta dana aprobetxamendu hobe bat emango genioke. Zer da jasangarriago? Tomateak jatia Almeriatik ekarritakoak, urti osoan, edo konstiente izan, gure inguruko baratzetatik hartuko ditugula bolada baterako. Energiarekin gauza berdina. Bueno, Pakia. galdera gehiagorik ez bada, amaitutzat emango dugu Goien erranizaldia, txalo bero bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Santiago, PBLD egunian parte hartzera animatzearen, ziur nago, gaztetxo hauek asko ikasi dutela zure esperientzia ezaututa. Eskerrik asko. Bueno, edo ez. Vale. Eskerrik asko. Ointxe auditorixuan,